Ze inpresioak hartu dituzu egun hauetan? Kriston inpresioa, batez ere ikustia gure jende, maitatzen duan jendea, hain hurbil eta hain zoriona, eta ni ez naiz hain zorionak izan, zeren utzi dudana hor barruan niretzat oso importantia da, eta dagoen jendea guk ez dakigu zelako jendea den. Bai, eta ze balorazio egiten duzu zure espezialidad? Bueno, denetaz izan da, denetaz egon da urte hauetan, izan da gogorrak egon dira, oso gogorrak, maiatzaren 11an oso gogorra zen, alaba zegoen barruan eta oso gogorra izan zen. Gogorra izan zen egun batzuetan, baina ez dut ezela aldatuko, zeren bizi dudana bizi dut nire burua ondorekin eta jendea nire jendearekin, eta oso ez dut ezela aldatuko hor barruko bizitza, eta ez dut ezela aldatuko. Zeren bizitza da, eta han barruan bizi gara, eta hemen barruan berriro hasteko bizitzen. Bai, lehenago aipatu duzu hori jendeari eskerrak emateaz, eta... Bai, benetan, nik uste dut gainera jendea dau ni baino posiago, eta betik sentitu dut oso hurbil, naiz eta handi bakarrik egun, jendearen babesa eta jendearen hurbiltasuna eta herriaren babesa eta hurbiltasuna beti sentitu dut. Bai, eskerrik asko eta benetan, ondo izan. Inoiz gaude bakarrik.